Ba, egun on guztioi eta mila esker etortzeagatik. Gipuzkoako Foru Aldundiak aurkeztutako zerga doikuntzaren proposamenari osoko emendakina aurkeztu genion eta osoko emendakin horri eutsi egingo diogula berrestera esateko eta berresteko deitu zaituztegu gaur. Garrantzitsua iruditzen zaigu tarte batean atzera begiratzea, izan ere, nondik nora etorri garen ikusteko, ezta? Gogoratuko duzuen bezala, 2024garren urteko uztailean, batzar nagusietan Euskal Herria Bilduk, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak, akordio bat sinatu genuen, hamarnaka aditu eta ariturekin, ponentzia bat egin ostean. Eta aurre akordio hura oinarri gisa ontzat eman genuen politika fiskal baterako determinanteak ziren elementuak jasotzen zituela ikusten genuelako. Aldiz, ondoren erakundeetara foru arauak igorri zituztenean, guretzat determinanteak ziren ardatzak desagertu egin zirela ikusi genuen, ez zirela jasotzen. Hain zuzen ere, hiru garrantzitsu behin eta berriro errepikatu ditugunak, lan eta kapital errentak hurbiltzen joateko neurriak alde batetik, elkarteen gaineko zergan aurrera urratsak emateko neurriak beste alde batetik, eta PFESaren inguruan progresibitatea, batez ere azkeneko tramoetan progresibitatea ez zen jasotzen. Eta horrez gain, egindako proposamen horrek, egindako doiketa horrek ez du jasotzen eta ez du bermatzen ditugun erronkei erantzuteko, nahikotasunez erantzuteko diru bilketa bat edo rekaudazio bat. Une honetara iritsita, hainbat gauza nabarmendu nahi nituzke uztailetik honako bidean gertatu direnak eta ikusi ditugunak. Batetik, koherentzia falta nabarmena ikusi dugu gobernua osatzen duten bi alderdien artean. Izan ere, 2024garreneko uztailean una ona zela zioten hura, orain ahaztu egin dute erabat, oinarri hori ahaztu egin dute PNV eta PSek foru araua bihurtzerakoan, eta onarpenera heldu bitarteko prozesuan, elementuak ahazten doaz batetik bestera. Bestetik, herritarrak ahaztu egin dituzte bidea egiten joan diren heinean gero eta gehiago. Beraz, edukiak, herritarrak, helburua eta norabidea denak ahaztu dituzte. Eta zergatik diodan hau? Bitarteko bat izan beharko lukeen akordioa helburu bihurtu dutelako. Edukiak ahaztu egin dituztelako eta akordioa bera helburu bihurtu dutelako. Eta ez hori bakarrik, norabide eta bisio falta ere adierazten dute eta adierazi dute, izan ere badirudielako eta bazirudielako lehen ere, berdin zaiela alde batera edo bestera egin. Eta hori era honetako gai batean determinantea da. Gipuzkoan gotortuta dagoen gobernuak gotortuta jarraitzen du eta gipuzkoarren ongizatearen gainetik mantentzen da. Eta hau zergatik diodan, berriro ere esango dizuet, herri honek aurrean dituen erronkek, eta hau baieztapen partekatu bat eta zabaldu bat da, eskatzen duena da diru bilketa handitzea, nahikotasunez erantzun ahal izango badiegu herri honek aurrez aurre dituen guztiei. Beraz, zerga erreformak, eta orain bai zerga erreformaz ari naiz, zerga sistemaren diru bilketa ahalmena handitzea izan behar du helburu nagusitzat, gehien daukanak benetan gehien gehiago jarri dezan, ekarpen handiagoa egin dezan. Helburu nagusi horretaz gain, erreformak beste helburu batzuk ere izan behar ditu. Lehen aipatu dizkizuedan hiru ardatz horietaz gainera, beste helburu batzuk ere izan behar ditu. Guretzat garrantzitsuak, genero berdintasuna sustatzea alde batetik, trantsizio ekologikoa benetan hauspotzea, etxebizitza eskubidea subjektiboa egikaritzen laguntzea, edota gure herrian hain errotuta dauden enpresa txiki eta ertainak babestea, horiek guztiak ere bai. Eta horrez gain, funtsezkoa da zerga sistema eta ildo berean eskuartean dugun erreforma ere Euskal Herrialdeare, Euskal Herrialdeen hiru lurraldeen artean kasu honetan ahalik eta harmonizatuena izatea. Eta baliabide finantzarioak sistema instituzionalaren baitan era orekatuan banatzea. Oraingo zerga erreforma presio fiskala herrialde aurreratuenen, Europako herrialde aurreratuenen eta ongizate handiena duten horien mailara hurbiltzeko abiapuntua izan behar da, eta ez da. Eta horretarako hasteko Errepikatu egingo dut, diru sarrerak handituko dituen planteamentu bat behar da. Eta hori badakigu ez dugula kolpe bakar batean egingo. Ez da kolpe bakar batean egingo, baina prozesu bat marraztea beharrezkoa da eta arduraz aritu behar da prozesu hori marrazten. Berriro esango dut, bizi dugun garai konplexu honetan ekonomiaren aurreikuspenak ez direnean egonkorrak edo onak, edo ageri zaizkigunean zenbait egiturazko aldagai, hala nola biztanleriaren iraupena, demografia, zerbitzu publikoetan indartzea eskatzen dutenak, ikusten ari garenean egunero edo bai hezkuntza arloan edo bai Osakidetzan zer nolako zailtasunak dauzkagun herri honetan, eta beraz, zerbitzu publikoetan inbertsioa handitu egin behar dela, ikusten dugunean, enpresa edo industriaren egoera zein dan, uste dugu hemen aurkezten zaigun hau erabat erratuta dagoela. Errebisio honek ez duelako proposatzen bilketa handituko duenik eta ez ditu barnebiltzen, ezinbestekoak diren beste zenbait ardatz ere. Gogoratuko duzuen bezala, orain indarrean dagoen zerga 2007garren urtean Partido Popularrarekin onartutakoa izan zen. Gogoratuko duzue halaber 2017garren urtean beste doiketa bat egin zela orduan ere Partido Popularrarekin. Oraingoa norabide berean, alegia erregresiboan dator. Dedukzioen zerrenda bat da, dedukzioen zerrenda bat zentzu populista eta demagogikoarekin egindakoa, errenta baxuenei laguntzera datorrenaren aitzakiaz, errenta altuenak eta kapital errentak eragiten ez dituenak, eta kapital errentei eta errenta altuei, neurriak ezartzea saihesten duena. Gisa horretakoa zen hasiera hasierako proposamena, hasiera hasierako foru araua, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek aurkeztu zigutena. Gisa horretakoa zen beraiek egindako 54 autoemendakinen ondotik etorritakoa ere, eta gisa horretakoa da azkenik Podemosekin adostutakoa ere, bide batez esanda, komunikabideen bidez soilik ezagutzen duguna. Euskal Herria Bilduk argi du herritarren zerbitzura eta haien ongizatea bermatzeko dagoela hemen, horregatik esaten dugu sistema fiskal justu eta progresibo bat behar dugula. Eta ondorioz hori du ardatz bere jardunean. 2004ko uztailean adostutakoa oinarri egokia zen gure ustez, eta hori pentsatzen jarraitzen dugu. Akordio hori edukietan zein formetan egokia da. Adostasun handia lortu genuen Gipuzkoan gauden hiru indar nagusien artean, eta bide batez esanda Euskal Herriaren zati honetan nagusiak garen hiru alderdien artean. Gipuzkoak galdu du aitzindari izateko aukera handi bat. Eta berriro esango dut, guk argi daukaguna da akordioak bitartekoak direla, edukiak jaso behar dituztela, eta akordioak ezin dutela helburu izan. Beraz, ongizatea bermatzen duten akordioetan egongo da Euskal Herria Bildu, aberastasuna banatu eta benetan aurrerakoiagoak izango diren akordio politikoetan. Euskal Herria Bilduk ez du parte hartuko zuriketa eta zurikeria operazioetan. Eta hori da orain arte sustatzen aritu direna. Eta argi esango dut berriro, gehien dutenen ekarpenaz hitz egin beharrean, kenkariez, kenkariez, kenkariez hitz egiten digute. Kenkarien inguruan hitz egiten ari zaizkigu. Gainera, kenkari horietatik kanpo geratzen direlarik sistema honetan laguntza gehien behar duten pertsonak. 20.000 eurotik behera irabazten duten pertsonak. Hau da milaka herritar, hau da batez ere gazteak eta emakumeak. Honegatik guztiagatik eta Gipuzkoan egin dugun prozesu horren harira osoko zuzenketa mantenduko dugula berrestera etorri gara gaur. Como decía en euskera, nos hemos convocado para comunicar que mantenemos nuestra enmienda a la totalidad a la propuesta de revisión fiscal que ha presentado la Diputación Foral de Guipúzcoa. Me parece importante echar la vista atrás para recordar el origen de este tema que tenemos entre manos, porque en julio de 2024, como recordaréis, alcanzamos un acuerdo entre Euskal Herria Bildu, el Partido Nacionalista Vasco y el Partido Socialista en Juntas Generales de Guipúzcoa, tras la ponencia realizada con docenas y docenas de expertos y expertas. Este acuerdo incluía elementos determinantes para definir una política fiscal adecuada. Y en cambio, cuando enviaron las normas forales a las Juntas Generales, constatamos que no se recogían las bases que son determinantes en nuestra opinión, que no se recogían las bases que acordamos en Guipúzcoa. En concreto, no se contemplan medidas para ir acercando las rentas de trabajo y de capital, no se contempla dar avances en el impuesto de sociedades, ni tampoco una mayor progresividad en el IRPF, sobre todo en los tramos altos. Además de eso, el planteamiento del Partido Nacionalista Vasco y del Partido Socialista de Euskadi es un planteamiento que no garantiza una recaudación suficiente. Llegados, pues, a este punto, me gustaría recordar varias cosas que han ocurrido desde julio. Por un lado, la falta de coherencia por parte del Gobierno y por parte de los partidos que conforman el Gobierno foral. De hecho, aunque en julio de 2024 decían que el acuerdo era bueno, ahora el PNV y el PS lo han obviado por completo. Por otro lado, también se han olvidado de la ciudadanía. A medida que han ido recorriendo este camino, se han olvidado de los contenidos, de la ciudadanía, del objetivo, del rumbo y de todo. ¿Y por qué lo digo? Porque han convertido el objetivo en objetivo el acuerdo en vez de en herramienta. Entonces, los objetos de ese acuerdo han quedado absolutamente diluidos. Y no solo por eso, sino también porque hemos visto falta de dirección y de visión, porque parece que da igual ir hacia un lado que hacia otro en una materia como esta, en la que la dirección que adquiere un sistema fiscal, en este caso, es tan importante. Guipúzcoa ha optado por seguir en su cerrazón, el gobierno de Guipúzcoa ha optado por seguir en su cerrazón por encima del bienestar de la ciudadanía de Guipúzcoa y del territorio. Y lo decimos porque los retos a los que se enfrenta este país y este territorio, y esta es una afirmación compartida, exigen un aumento de la recaudación para poder responder con suficiencia a las necesidades que tiene este país y su ciudadanía. Por tanto, una reforma fiscal, y digo en este caso reforma, debe tener como objetivo principal aumentar la capacidad recaudatoria del sistema tributario para que quien más tiene realmente aporte más. Además de este objetivo principal, la reforma debe tener otros objetivos, aparte de las directrices que antes he mencionado y estos objetivos son la promoción de la igualdad de género, algo muy importante, la transición ecológica, un impulso determinante a la transición ecológica, la contribución al ejercicio del derecho subjetivo a la vivienda o la protección a la actividad de la pequeña y mediana empresa tan arraigada y tan importante en nuestro territorio. Además, es fundamental que el sistema fiscal, y en este sentido, la reforma que nos ocupa, sea lo más armonizada posible entre los tres territorios de esta parte del país y que los recursos financieros se distribuyan de forma equilibrada en el seno del sistema institucional. Otro aspecto importante es que esta reforma fiscal debería ser el punto de partida para ir acercando nuestra presión fiscal al nivel que tienen los países más avanzados de Europa, los que mayor bienestar tienen. Y para ello hay que tener un planteamiento y hay que trazar un planteamiento para poder transitar ese camino. Y no podemos hacerlo de un solo golpe, desde luego, pero sí que tenemos que empezar a trazar ese camino y debemos dedicarnos a ello con responsabilidad. Insisto, pues, en tiempos complejos como los que vivimos, cuando las perspectivas económicas no son buenas, cuando algunas variables estructurales que se nos presentan nos producen inseguridad, como la esperanza de vida, la demografía, se requiere un aumento de la inversión en los servicios públicos en todos los casos. Hablamos todos los días de educación, no hablamos de Osakidetza. Para ello hay que garantizar los ingresos, es imprescindible. Hablamos de la importancia de la industria, hay que garantizar los ingresos para poder hacer una política industrial que dé respuesta a los retos que tenemos ante nosotros. Y estos ajustes no responden a los retos que tenemos ante nosotras, por lo que mantenemos, como decía, la enmienda a la totalidad. Repito, esta revisión fiscal no propone un incremento de la recaudación ni incluye otros ejes imprescindibles. El sistema tributario vigente ahora, como recordaréis, proviene de la reforma fiscal llevada a cabo en 2007 de la mano del Partido Popular. También se hizo una revisión en 2017, también entonces de mano del Partido Popular. La revisión actual está encaminada en la misma dirección, es decir, es regresiva, es una lista de deducciones elaborada con indicios populistas y demagógicos, con la excusa de que viene a ayudar a las rentas más bajas, pero evitando medidas que afecten a las rentas más altas o a las rentas de capital. Así, la propuesta inicial, la derivada después de aplicar las 54 autoenmiendas realizadas por el Partido Popular y el Partido Socialista y la finalmente consensuada con Podemos, que por cierto solo la conocemos por los medios de comunicación, van en ese sentido y no dan pasos hacia una verdadera reforma fiscal estructural. Euskal Herria Bildu tiene claro que aquí está al servicio de la ciudadanía y para garantizar su bienestar. Lo acordado en julio de 2024 era una base adecuada en forma y contenido y lo seguimos pensando ahora. Conseguimos una gran cohesión en Guipúzcoa entre los tres partidos que formamos la mayoría en esta parte de Euskal Herria. Para nosotras, es claro que los acuerdos tienen que ser herramientas y no un objetivo en sí mismos, y vamos a seguir trabajando en ese sentido. Estaremos en los acuerdos que garanticen el bienestar de la gente, en los acuerdos políticos progresistas y que conlleven la distribución real de la riqueza. No vamos a participar en operaciones de blanqueo y eso es a lo que estamos asistiendo ahora y eso es lo que se está promoviendo ahora. Y voy a decirlo claramente, en lugar de hablar de la aportación de los que más tienen, nos han hablado de deducciones, de deducciones, de deducciones y de deducciones. Y además han dejado fuera de esas deducciones a las personas que más necesitan estas ayudas, a las miles de personas que tienen ingresos por debajo de los 20.000 euros, que en su mayoría son jóvenes y mujeres. Por todo ello y por el camino que hemos hecho en Guipúzcoa, lo dicho, mantenemos la enmienda a la totalidad. Eskerrik asko.